Gracias, señora Valido. Por el Grupo Parlamentario Euskal Herria Bildu, tiene la palabra la señora Fullaondo La Cruz, cuando quiera. Eskerrik asko, mahaiburu andrea, jaun andreak, arratsalde on. COVID-19 pandemia, muchas gracias. COVID-19 pandemiak zerbait irakatsi baldin bazigun zera da. Alde batetik, tokikoak globalean daukan eragina eta globalak tokikoan daukana. Eta bestetik, zeinen beharrezkoa den bidezkoa, ekitatiboa eta demokratikoa behar duen nazioarteko lankidetza ustez partekatua den engaiamendua erdiesteko. Pertsona guztientzako munduko edozein tokitan gutxieneko ongizate lurzoru bat lortzea. Mundu mailan gertatzen ari den aldaketa politiko erreakzionarioa pandemia berri bat da demokraziarentzat, nazioarteko zuzenbidearekiko errespetuarentzat, giza eskubideentzat eta nazioarteko lankidetzarentzat. Bereziki eragiten duena genero berdintasunean eta emakumeon eskubideengan. Beren gainki osasun eta sexu eta ugalketa eskubideengan. Ildo horretan, dagoeneko aipatu diren Trumpen gobernuaren neurri suntsitzaile ugarien artean, oraindik aipatu ez diren hiru azpimarratu nahi ditugu. Lehenengoa, mozal lege orokorra deritzona aktibatzea. Haurdunaldia borondatez etetea babesten duen edozein erakunderi funtsak ematea eragozten duena. Bigarrena, Ameriketako Estatu Batuak osasunaren mundu erakundetik erretiratzea. Osasun arazo larrien eta osasun larrialdien aurrean mundu mailako erantzuna gidatzen duen erakundetik hain zuzen. Honetan, beste maila batean bada ere, Trumpen erabakien eskuz esku doa kamera honetako eskuinek joan den astean osasun agentziarekin hartutako erabakia. Eta hirugarrena, Nazio Batuen biztanleria funtsari emandako finantzaketan 377 milioi dolarreko murrizketa. Funts hori ere osasunaren eta sexu eta ugalketa eskubideen arloan dihardu. Euskal Herriko, Espainiar Estatuko eta nazioarteko eragile ugarik ohartarazi dute astakeria horiek pertsonon eguneroko bizitzan izango dituzten ondorioez. Baina ez da nahikoa Trumpi begirako kritika egitea. Europar Batasuna ere, lehen ere aipatu diren datuez gain, garapenerako lankidetzari eta laguntza humanitarioari modu kezkagarrian eragiten dieten neurriak hartzen edo prestatzen ari dira. Esaterako, nazioarteko elkarteen zuzendaritza nagusiak bulegoak nabarmen murrizteko asmoa du. Eta mundu osoan 5 zentrotik 4 itxiko omen ditu. Bere gastu militarra iaz 50.000 milioi eurotan handitu zen bitartean. Zein da Europak lehenetsi nahi duen papera? Eta zer esanik ez Espainiar estatuan egunero ikusten ditugunak. Eskuin muturrak garapenerako nazioarteko lankidetzarako politikak desagerrarazi nahi ditu. Eraldaketa soziala helburu duten gobernuz kanpoko erakundeak kriminalizatuz bide batez. Eta ez dugu berriro azalduko ze konpromiso hartu dituen horren muturreko ez omen den eskuinak Valentziako aurrekontuak onartu ahal izateko. Trumpek berak sinatuko lituzke pozik. Pero como apuntábamos antes, a todo lo ya dicho sobre la ola reaccionaria que pretende destruir todo lo construido en materia de cooperación internacional, debemos añadirle también la insuficiencia, la debilidad de las políticas reales que se están llevando a cabo por quienes en principio y de palabra la defienden. Como se dice en el manifiesto promovido por Mundu Bat, firmado hoy mismo por muchas de las formaciones políticas que formamos parte de esta Cámara, si bien el Estado español se está convirtiendo en defensor y promotor a nivel discursivo. De los valores del multilateralismo, la cooperación, el desarrollo sostenible con la Agenda 2030, la acción humanitaria, los feminismos y la lucha contra el cambio climático, mantiene una profunda incoherencia en términos de compromisos y presupuestarios reales. Y es que el Estado español estrenó a principios de 2023 la Ley de Cooperación para el Desarrollo Sostenible y la Solidaridad Global, una ley actualizada y ambiciosa, pero que necesita de los recursos que permitan su implementación efectiva, porque si no, una vez más, no será más que papel mojado. Porque avanzar en una mayor justicia global es, sin duda, una inversión esencial. Pero para hacerlo posible se deben cumplir, primero, los compromisos internacionales y la Ley de Cooperación, que sitúa el presupuesto para 2030 en el 0,7% de la renta nacional bruta. En 2023 este presupuesto se estableció en el 0,24%, por lo que es necesario marcar un plan de incremento que permita conseguir el objetivo del 0,7 para 2030. Dicho esto, apoyaremos la proposición no de ley que el Grupo Socialista nos ha presentado, porque, aunque la consideramos insuficiente y, como ya se ha dicho, también echamos en falta el papel de las comunidades autónomas y las entidades locales, estamos de acuerdo con los objetivos que se apuntan. La apoyaremos, sí, pero, señorías del PSOE, son ustedes el partido del Gobierno. Dejen de traer PNLs al Pleno para pedirse cosas a sí mismos por medio de iniciativas como esta que pueden servir para lavarse la cara ante la opinión pública, pero que no obligan a nadie. Ustedes son gobierno, actúen como tal, actúen. Besterik ez, eskerrik asko. Muchas gracias, señora Fullaondo. Por el Grupo Parlamentario Republicano tiene la palabra el señor Salvador Duch por un temps de 5 minuts.